Kaixo, Pepo naiz. Hainbat urte eman dut jotango akademian, benetako superheroi bat izateko trebatzen. Benetako munduari aurka egiten eta laguntza behar dutenei laguntzen ikasten dugu akademian. Oso serioa naiz lanean. Buruz takizkit ikasgai guztiak, eta jakin badakitune guztietan zeregin. Lagun batek negar egiten badu, 34. ikasgaia. Lagunak maitasunez tratatzeko metodoa. Matematikagatik lagun bat estu badabil, 60. ikasgaia, behar dutenei laguntzen ikastea. Baina ikasbiderik onenak batzuetan ez dizkizute akademian irakasten. Klararen gandik ikasi nuen guztia kontatuko dizuet. Klara itxoa da, ezagutu nuenean, superheroiaren rola hartu nuen berehala, laguntza behar zuen. Adi-adi egoten nintzen beti, ateak irekitzen nizkion, korridorean laguntzen nion, denetan laguntzen nion. Horrez gain, akademiari buruz eta superheroiek dugun rolari buruz hitz egiten nion une oro. Klarak biolina jotzen du. Egun batean klasetik irten ginenean, orkestrarekin ekitaldi aretoan egiten duen entseguraino laguntzeko eskatu zidan. Hautxe pentsatu nuen, noski, aretora joateko jolastokia gurutzatu behar du. Ordu hauetan, jendez beteta dago jolastokia eta nire laguntza behar du arainoa llegatzeko. Primeran, 28. ikasgaia, lankidetza. Ekitaldi aretoan sartu ginenean, harritu egin gintuen hortz zegoen iskanbila. Instrumentuak probatzen ari ziren lagun guztiak, lehenengo hilaren eser nintekeela esan zidan Klarak, entsegua ikusteko. Piska bat geroago nire alboan eseritzen neska bat. Kaixo, Melisa naiz. Kaixo, Melisa, ni Pepo naiz, Klararekin etorri naiz. Flauta edo klarinetea joko zuela imaginatu nuen, ezagutzen nituen beste neska batzuek bezala. Melisak bere instrumentua atera zuen bizkar zorrotik. Etzen flauta edo klarinete bat, baizik eta trompeta bat. Lotxatu nintzen, Melisak nire harridura urpegian abaritu zuelako. Hene, zu ere harritzen zaitu neska batek trompeta jotzeak. Ezkezkatu, ohituta nago. Hori bai lotxa, aurreiritziei esker hanka sartu nuen. Asteko zorian zegoen entsegua, zuzendaria besterik ez zuten behar, neska batekin ari zen hizketan. Baina, papatean, neskak hartu zuen batuta, eta estenatokira igo zen. Bera zen zuzendaria, ziur nengoen, mutila zen zuzendaria. Zergatik? Tamalgarria. Besteak ezagutzea aurreiritzirik sortu baino lehen ikasgaian aurreiritziak zer ziren ikasi genuen. Ezin dugu bestei buruzko iritzirik sortu itxuragatik, neska edo mutila izateagatik, edo azalaren koloreagatik. Etzen apunteetan ematen zuen bezain erraza. Arratsalde horretan ikasi nuen hori. Hasieran, instrumentu gutxi batzuk bakarrik entzun ziren baina, poliki-poliki, bat egin zuten beste batzuek eta hobere egin zuen melodiak. Hor zegoen gakoa, ezberdinak ziren guztiak baina osagarriak, denon artean askoz politagoa zen beste zerbait sortzeko. Begiak itxinituen, orkestra apartekoa zen baina, bapatean, Anuar, Klararekin jotzen zuen mutila, pianoaren bakar saioa jotzen hasi zen. Une horretan, Klarak esan zidana etorri zitzaidan burura. Ahotsagatik eta ahotsarekin transmititzen dutenagatik ezagutzen dut jendea. Adi-adi entzuten ohituanago, eta entonazioagatik gauza asko jakin ditzaket. Adibidez, Anuarrek txokolate koloreko urpegia duela esaten du beti. Ez dakit kolorea nolakoa den, baina jakin badakit txokolatea bezain gozoa dela Anuar. Joan egin zen argia. Ramon Atezainak mundu guztia antzerkitik ateratzea gomendatu zuen, etzekitelako itzalaldia zergatik gertatu zen. Zutik jarri ziren guztiak, baina etzen deus ere ikusten. Zuzendariak ere etzekien zeregin eta, gainera, izututa zeuden ume asko. Une horretan, hauxe oiukatu zuen Klarak. Denok isilik, mesedez! Isilik eta harrituta geunden guztiok. Zutik jartzeko eta alboko lagunari eskua emateko agindu zigun Klarak. Gero, ilara guztien aurretik pasatu zen Klara, eta ilara bakoitzeko muturrean zegon lagunaren eskua hartu zuen, irteeraino laguntzeko. Kanpoan, salbu geundenean, egin zuenagatik zoriondu genuen Klara. Ramonek esan zigun, ez zuela egia esan nahi, gu ez ikaratzeko. Baina, antza, zirkuitu labur batek eragindako sute txiki bat kontrolatu behar izan zuen. Etxerako bidean, bere jokaera ikaragarri gustatu zitzaidala esan nion Klarari. Beldurrak eta iluntasunak hartuta geunden guztiok, baina bera trebetasun handiz mugitu zen antzerkitik. Oso ausarta izan zen. Enaiz ausarta, baina itxua naizenez, enaiz iluntasunaren beldur. Pepo, ezberdinak gara guztiok, eta bakoitzak bere indarguneak ditu. Une egokian erabiltzen jakitea da kontua. Orkestrako instrumentuekin gertatzen den bezala, esan nion nik. Orkestrari entzutean begiak itxitan ituela sintitu nuena kontatu nion.
Elkarrekin jotzen dugunean sortzen da harmonia. Instrumentu bakarrari entzuteari uzten diogu eta elkarrekin sortutako lanari bakarrik entzuten diogu. Hau da, harmoniari. Ezberdintasuna lagungarria dela ikus dezakegu une horretan. Zuk esaten duzun moduan, Pepo. Clara, etekin handia ateratzen diozu akademiari buruz kontatzen dizudan guztiari. Ene, Pepo, buruz dakizkizu ikasgai guztiak, baina holku bat emango dizut. Ez jarraitu zehatz mehatz. Asko gustatzen zait tratatzen nauzun moduan, baina batzuetan pixka bat astuna zara. Itxua naiz, baina horrek ez du esan nahi naizela astutasunetik ateratzeko gai. Askotan primeran datorkit zure laguntza, baina ez dut beti behar. Gaur ikusi duzu hori. Ikasi jokatzen, baina barnetik atera behar zaizu jokabidea, naturaltasunez. Ez jarraitu gidalerroei akademiako robotek egiten duten moduan. Etxean, pixka bat barregarri sentitu nintzen Clarak esan zidana gogoratzean. Arrazoia zuen, ikasten duguna burutzeko unean, batzuetan, handizkatu egiten ditut gauzak. Naturalagoa izan behar naiz. Gainera, gauza batez konturatu nintzen. Akademian ikasten dituguna barneratzen lagundu zidan entseguak. Ikasgaiak hobeto ikasitan ituela pentsatzen nuen. Neskek eta mutilok gauza bera egin dezakegula, aurre iritziei kasurik ez egiten. Lagunak diren moduan errespetatzen, gure ustez deskribatzen gaituzten ezaugarri fisikoak alde batera uzten, eta ezagutu gabe, aurre iritzirik ez sortzen ikasi nuen.